Bueno, ba,
badakigu urteetan asko bidaiatu zuela. Eman zituen urte batzuk, begira. Euskal Herritik Argentinara, Argentinatik Euskal Herrira, Euskal Herritik Argentinara, Argentinatik Euskal Herrira. Horren batzituen urte batzuk duen periodoa. Bueno, alere, azkar pasadikigu bidaia, baina Argentinara joatea enetzan guai bezala, ez. Bapori itxasotzikan bidaiatzen zan, eta luzia bidaia, eta
Beiratu, irrifarrota, kaixo eta beneditzian izketan, zekuz, ondotazu, erki egura biona, bai, adio, eta joan itzian. Kapila beteta berriro gurutzatuta, beiratu, irrifarrota, kaixo, zemuz, eta ikutsi itzian. Eta aprobetxatuko baizkutik eguzian, eta kao, baina, baizta ez ego jo, lehen horrekin ja nobituak etetzian,
5-8 minut ingurukoak prestatu dugu, bai ondaino eskolako eta Sanmila eskolako 5. eta 6. mailakoekin bertsoaritza lantzen aritu direnekin. Orduan, etorri zaitezte danok eta gero txandan ateratzen jungo zate. Eta azkeneko despedida txikiek emango dira azkeneko errematea. Arratsalde on,
irakasleei, udaletxeei, ikasleei zein esanez, eta zuen despeidatik bukatuko dugu.